Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu alizateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak parkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Lagun dezaigula jauna, Maria Virginia intzatsuaren otoitz beneragarriak. Haren laguntza gurekin degula, Kristo den mendira irits gaitezen. Zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik, egun haietan, Estebanek Espiritu Santuaz Apostoluen eginetatik, Jesus zerura igo ondoren, apostoluak olio mendi deritzanetik Jerusalena itzuli ziren, hurbil baitago larun batean egin daitekeeneko bidea. Etxera iritsi zirenean, biltzen zireneko goiko gelara igo ziren, Pedro, Joan, Santiago eta Andres, Felipe eta Tomas, Bartolome eta Mateo, Alfeoren seme Santiago eta Simon Zelotes, eta Santiagoren seme Judas. Guztiak elkarturik, etengabe otoitzari emanak zeuden, emakume batzuekin, Jesusen ama Maria ere bai besteen artean, eta haren senideekin. Jaunak, esana, eskerrak zuri jauna. Jango oikoaren egalenpean, zerpakea, indar guztiak dituenaren, itzalean, jaunari diot nere geriza zure baitan, bihotz guztiaz nago jaunaren eskuetan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus jendeari hizketan ari zitzaiola, jende arteko emakume batek deadar batean honela esan zuen, zorionekoa, zu ekarri zintuen sabela, eta zu hasi zintuzten bularrak, baina berak esan zuen, zorionekoak bai, jainkoaren hitza entzuten eta betetzen dutenak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Elizak Ama Virginaren advokazio, debozio berezi bat ospatzen du. Carmengo Ama Virginia, hain zuzen ere. Urtero uztailaren 16ean, halako Ama Virginaren debozio berezi bat bezala. Eta hain zuzen ere, esan genezake ezaugarririk bereziena, edo gehien bereizten duena da, itun zaharretik heldu zaigun Ama Virginaren advokazio bat dela. Hau da, Ama Virginaren debozio guztien artean, hauxe degula aspaldikoena, zarrena. Hain zuzen ere, Elias profetak, Karmelo mendian, kontutan eukitzen baizuen, Mesias salbatzailearen ama izango zena, oraindik jaio aurretik. Horregatik, Ama Virginaren deboziorik zarrena dugu hauxe, itun zaharretik datorkiguna. Gero itun berrian ere, halako esan genezake eduki berezi bat jaso izan du. Eta nik bi ezaugarri berezi aipatuko nituzke Carmengo Ama Virginari dagozkionak. Zuzenki edo behintzat itun berrian halako berezitasun propioak dituenak. Lehenengoa dugu eskapularioa, San Simon estoki emandakoa. Eta eskapularioak adierazten du batez ere jangoikoaren errukia. Eta modu hortan ikusi behar dugu. Beste modu askotara agertzen zaiguna, eta horietako adierazgarri bat, hau da jangoikoak dauken errukiaren adierazgarri bat, dugu eskapularioa. Eta batez ere transmititzen digu jangoikoak nahi gaituela
salbatu eta errestasunak ematen dizkigula. Hau da, Jaungoikoaren borondatea ez da gu zigortzea, gu kondenatzea, hanka sartzen balin badegu, ja guk hori ordaindu behar izatea, baizik eta errestasunak ematea, guk naiz eta pekatari izan, naiz eta ahulak izan, salbazio bidea izan dezagun. Eta eskapularioak hoxe adierazten digu. Hain zuzen ere, halako promesa eginez, eskapularioa jantzita hiltzen dena, lehenengo larunbatean Ama Birjinak zerura eramango dula eta holako gauzak esan genezake modu oso erresean erakusten digu Jaungoikoak bere errukia handia dela. Jakina hori modu sintzeroan eta zintzoan jarraitu behar da. Horrek ez du esan nahi edo zer gauza egin daitekenik eta gero baino, bai halako ahuleziz, halako esan genezake hankasartzeak edo akatsak edo pekatuak egiten ditugunean Jaungoikoa beti prest dago barkatzeko bihotzetik. Eta halako adierazbide berezi batzuk ere baditu. Jesusen bihotzaren debozioan ere arkitzen dugun bezala lehenengo 9 hilabeteak eta kasu hontan eskapularioak badu halako toki berezi bat. Ama Birjinaren bidez, Jaungoikoaren errukia erakusten baizaigu. Ez dugu pentsatu behar, sekula Ama Birjina azkeneko helburua balitz bezala, baizik eta bitartekaririk bikainena bezala ikusi behar dugu. Bere bidez gure gana etorri zan Jesus eta gu Jesusen gana goaz bere bidez. Eta hoxe esan genezake Ama Birjinaren eta ez bakarra Karmengo Ama Birjina, baizik eta Ama Birjina bere osotasunean esan genezake. Gero debozio ezberdinak ditugu eta urtean zehar Ama Birjinaren festek batez ere edertasuna eta alaitasuna ekarri nahi digute. Eta bigarren bereizgarri edo ezaugarria itun berritik datorkiona eta honekin bukatuko dut Karmengo Ama Birjinak badu halako lotura berezia itsasoan eta aritzen diran jende guztiekin, itsasoan lanean, itsasoko arrantzaleak eta marinelak eta denak Karmengo Ama Birjina haien zaindari berezia baitute. Zuzen ere, itsasoa gogorra da, itsasoan lan egitea oso errealitate gogorra da eta arriskutsua. Itsasoan urte askotan ibili izan direnek beti hori aipatzen dute. Itsasoan askotan halako ekaitz izugarriak eta tokatzen direlarik galdua bezala zenbat aldiz aurkitu izan du diren. Eta orduntxe bihotzetik ateratzen da halako deadarra bezala, halako oihua bezala, halako garrasia Jaungoikoari, Ama Birjinari, santuei laguntza eskatuz. Eta askotan, eta itsasoan ibili direnak askotan esperientzi eder hori izan due halako laguntza, halako babesa. Eta hori ez da bakarra, esan genezake itsasoan eta ibili direnak baizik eta guk ere gure bizitzan holako egoerak eduki ditzakegu. Eta halako egoerak izan da ez dugu ahaztu behar sekulan Ama Birjina, gure bitartekaririk boteretsuena, Jaungoikoaren gandik behar deguna beti lortzeko prest dagoena. Hain zuzen ere, Jesusek amatzat eman baizigun, berak hala esan baizion Joan bere ikasleari, horra hor zure ama, eta bere amari horra hor zure semea. Eta hasieratik Elizak entenditu izan du, ez ziola propio Joani esan, baizik eta Joan hor zela gu guztion, hau da historia osoko kristau guztion simboloa bezala. Eta guk modu hortan entzun behar ditugu Ama Birjinaren hitzak, Jesusen hitzak barkatu, horra hor zure ama. Gaur Karmengo Amari eskatzen diogu, bai itsasoan dabiltzan guztien alde, baita zailtasunetan eta dabiltzan guztien alde, eta gu guztion alde egin dezala. Oso bereziki gogoan izan da, koronavirusa dela eta gehien sufritzen ari direnak. Osasun aldetik, ekonomia aldetik, edo norbait galdu dutelako. Ama maite Maria, egi guzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun,
dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikori eskaintzerakoan jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna emaitza hauek eta bihurritzazu zure ahalmenez salbamen sakramentu. Irudi ziren arbasoen opariak indarra galdu zutelarik egiazko bildotsa eskaintzen dizugu. Jesukristo zure semea, Birjina Garbiarengandik miragarriro jaioa, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zuri eskerrak ematea. Onda zure aintza gorestea. Aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti erekoa. Goretxiazu, bedeinkatuazu, Jesukristo zure semearen bitartez. Maria Birjina doatsuaren ospakizun honetan, Maria Birjinak zure mirabe apal izanik, zure hitza entzun eta bere bihotzean gorde zuen. Salbamen misterioan miragarriro bat eginik, Espiritu Santuaren zai zeudela, otoitzean iraun zuen apostoluekin, eta orain argi egiten digu bizitzako bidean, postasunaren eta itxaropenaren ezaugarri izanez. Zure ontasunaren doai honengatik, aingeru eta santuekin batean, zure gorapenak abesten ditugu bihotz batez kantarik. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada hogit ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afal ondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudegu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meditasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskerpekatutik garri bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesukristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet,
nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz Kristo. Egin dezagun otoitz. Gizon egindako zure hitzaren gorputz odolek indartu gaituzte jauna. Egizu Maria Birjina doatsuaren oroipena egitean, pozik hartu dugun sakramentuak eman dezaigula, zure semearen jainkotasunean parte izatea betiko, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Nere ama txitlaztana, ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Ama batek ezin badu, semea gaizki ikusi, nola amarik onenak alizango nautzi. Nere ama txitlaztana, ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu.